Hey, kaixo lagunak, hemen gaude bueltan Minecraftean. Hemen orain honetan egiteko gure bigarren tutorrestona, bale? Hemen ditu ja gauzak prest beharko ditugunak eta bueno, ea ba. Beharko ditugu, bueno, a ber, azteko. Mendeko nire makinen zonaldea ikusten duzuenez, Industrialcraft, epa. Badeko tordun. Zer egin nahi dut? Bueno, ba. A ber, makinak posizio edo era segurtu baten egon behar dira, eta erretarako, ba, pentsatut hemen ate antzeko bat prestatzea, bale? Ordun, zer behar dugu horretarako? Horretarako beharko dugu restoneko antortxak, restoneko repetidoreak, eta ere beharko dugu blokeak edo, bale? Ordun, gure sarrira. Non jarriko dugu? Ba, pentsatuta hemendik edo hemen bat bi eta vale, ondo iker. Ai, Dios mío, se despiste itxola. Ai, Dios, eta bat bi, 6 pistoi beharko ditugu. Bi dira bi hauek hartzeko eta este bi estona hartzeko. Orduan hemen ekeneko dut pizkatzea jau, bale, ez molestatzeko. Ea zer hando lan. Eta bale, nora egiten den, beitu. Oso erreza. Normalean. A ber, itxoin, hau hemendik, hemen ez. Hemen ez. Datorina zela, joe. Ze fresko nabilen gaur, dagoen notxarekin, bale, hau lan. Bale, gure atea hau aktibo denean bi pistoi hauek hemen egongo dira, argi bloke hauek hemen egongo dira, pedaz guk hemen tokitxo ba izango dugu, hau itxita egongo da, eta guk tokitxo hau izango dugu, hemen nonbaiten palanka jarriko dugu, ikusiko dut non, palanka edo botoia igual hobeto. Ordun, azteko, zer egin behar dugu? Bueno, arria bat bi, hemen norma gehiago kendu behar dut, bestela ezin izango dut hau egin ondo. Desente, vamos. Hemendik kendu, molestatzen da gola. Ikusten duzuenaz, bueno, hau ez da sistema hoberena atea egiteko, bale? Egia esateko baino askoz hobeagoak badaude. Baina, bueno, nik hau eldaritzen dut normalean eta horregatik erakusten dizuet, beste ez dakit oso ondo egiten gainera. Nik ez naiz hemen munduko jakintxoen arretestonean, bale? Are gutxiago, ni baino askoz ere hobeagoak diren pertsonak badaude. Baina, bueno, a ber, hau hemen izango dugu eta orduan. Behin, holan jarritarriak egingo dugu. Arriaren kontra eta arriaren kontra. Orduan, zer gertatu da? Ikusi duzuenez, goikoa zein bekoa aktibatu egin dira. Orduan, a ber, hori zergatik gertatzen da. Antortza, hemen dagoenean, restoneko antortza, hau, osea, zuzenean, beko blokea afektatzen du, eta behan dagoenez, bloke hau ere energia ematen dio, hau aktibatuz. Baina, orain egiten dugu, hemen, bat, bi, bale, orain ez dugu jarriko tikak, bale, gero frogatuko du bari, orduan, bi errepetidore eta, a ber, holan, froga txikitxo bat egiteko guk, hola jartzen dugu eta ikusten duzuenez, zer gertatzen da, hemen energia zatzen zaio, ona alduz, repetidoreak arrietara, eta orduan, antortzen indarra inbertitu egiten da eta kontraitu egiten dira, eta orduan guri pasatzen utziko gaitu, baina aldiz aukenduta plaf ez diguzten sartzen, eta ere gehiago hemen berdin egingo dugu, bat, bi, hemen bat, hemen horma zatitxo bat kenduko dugu, zati bat gehiago, vamos.
zatitxo batez, zati bat gehiago. Holan, eta repetidorea. Antortxa pizka, tomendik, holan. Eta antortxa frogatzeko, ikusten kontraitu egiten da. A ber, guri bidea vale, orduan, hau ere egon. Orduan, suposatzen da guri ebendik utziko gaituela zeharkatzen, baina aldiz hau kentzen dugunean ebendik ezin galera pasatu. Orduan, errez. Orduan, emendik joango da. Egia esateko ez teko ministerio gehiagorik, hau da. Osea, orain, guk egongo gara, beraz, hemen igual, hau, hau hemen, holan, eta hemen igual jartzen dut bloke, eta jartzen dut botoiaren bila joango naiz, dudara hemen goian, ida baten, hija, hemen dekot botoia, eta, hemen ez, beti erratzen naiz, hemen gaudela, hau, kenduko dut ikusi ahal izateko, hau hemen egongo da, eta beraz gure botoia hemen, eta usakatzerakoan, vale, ainarin doa hau zein, a ber, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, fuera, hor, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, vale, primera, orain, frogatzeko momentua, a ber, vale, hau harin egidoa, beraz, tik bat atzera, eta plaska, harin egi horrendik, beste tik bat atzera, orain, txop, harin egi horrendik, beste tik bat atzera, beste behin, primeran, listo, eta orduan orain, hau badago, ez dauka zer gehiagorik, oso simple eta erreza da. Orain hau itxiko dugu, ez ikusteko, eta orduan, taska utilizatzen gara, eta listo. Bidea badago, gudana da, hau kendu, lan hendik sartuko gara, eta lan hau, tapatuta usten dugu, eta listo. Errez, ez da batere zai alako bat egitea, ikusten duzuen ez. Holan, hau men itxita, eta holan, antortxa jarriko ditugu ziurtatzeko hemen ez dutela espauneatzen ez mopik ez inongo izakirik, vale? Orduan, hau, hor, eta orain bai, orain hemen, plaka, eta listo, eta listo ez, nola demontzateatzen gara, zein ondo, karo, zuzu pentsatu horretan, katzi zen la mala, ba, ateratzeko, gauza berbera baina bestaldetik, nola, vale, nola, beitu, guk gure botoia hemen dugu, baina guk hemendik egongo gara, beraz, guk hemen, guztiak enduko dut, guk hemen beste botoi bat jarriko dugu, eta egingo duguna izango da, hemendik, bi, iru, hau, eta hau, kendu, hemen lau, ez, balaletxe, ez dut ondo pentsatu, segundutxo bat mesedez, pentsatzeko, vale, zuzenena, biderik errezena da,
Baina hau sortzen gertatzen da. Vale. Beraz, hemendik ezin da joan. Beraz... a ver, liatu dudala ya da. Gure botei hemen egongo da. Utsi bentsatzen segundutxu baten. Zertzeko sistema ondo, egin da. Orain ateratzeko. Cachis. Egin dut, hombre. Hor. Venga. Vale. Orduan. Botoi hemen dugula bat, 2, 3, 4. Es que... Es... Vaya hombre. A ver, bat bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, vale. Es... Cago en la leche. A ver. Behar dut tokia, hemen toki gehiago, tokia! Aitu. 2, 3, 4, 5, 6, zazpi, zortzi, vale. Vale, ondo. Nik beti hor... Vale, bat... 3, 4, 5, 6, 5. Vale. A ver. Hor. Hemen. Afuera. Hemen. Eta urrengoko solairutik. Ez. Vale. Taka, taka. Taka. Vale, hortik aterako dugu. Vale, ondo. A ver. Lau, bost. Bost, sei, zazpi, zortzi. Zortzi, behatzi, tamar. Hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei. Hori biliko da, ez badiogu repetidorik jartzen. Jarriko diogu Lepikagailua, joder. A ver, ordun, hemen holan, ez banai zerratzen balioko zuen. Afraga txikia. Vale. Zergatik, Horregatik geratzen da zenbat apostu. Ez da horregatik. Aiba. Non dago hemen errorea. Hemen dago errorea. Vale, hor. Horen bai. Bez.
ber. Holan, hau hemen. Batzutan ez da inerra ez pentsa, Pentsatzekoa da, baina... Vale. San Cristobal... Ondo. Vale, berriz. Eta doa, beraz. Orain. Hor. Botoia jarrita. Eta, hau, hemen. Ondo, hori da. Hau da nahi duguna, vale. Ez da munduko... Gauza eriporitenak hemen egin dudan adaptazioa, baina, bueno. Ikusten duzuenez, vale, egin dudana izan da. Guk hemendik helduko gara. Botoia osakatuko dugu, eta... Bidea gozei guzartzeko. Eta hemen egon gora, guk hemen gure gozak egingo ditugu, eta hemen. Altzen garenean, plaf. Hemen bide ireki eta atera egingo gara. Simple. Vale, horretarako, barrukoa bidali dut. Holan, hemenik bidaliz. Ona, hauek bi, oza, bikotxa dena, eta erdiko repetitoren arteko puntu batera. Vale, hauetara lehena goltzeko, eta horretara beranduago. Eta orain efektu berbera lortuz. Orain, hau tapatuko dugu pizka bat. Ez ikusteko. Hor, holan, aldeen erara. Vale, ezin dut... Hau, hemen egongo da. Holan tapatuta. Hau hemen. Eta hau egongo da. Holan. Ez banda izerratzen, ez? A ber, ikusiko dugu. Vale, orduan, hau ez da hemen egon behar. Baina, onarte. Tapatuta. Eta hau ere, bat, bi, hiru. Tapatuta beraz guko nahi duko gara, emango diogu. Zabaltzen zaigu. Eta sartzen gara. Jartzen dugu gure gozak. Holan, hau adibidez. Hemen ez dute zebez, Eta gure gozak egin ostean, pititin, onalduko gara. Plof. Ateak irekitak. Eta ganpora, besterik gabe. Hau izan da gaurko tutoriala. Ez da... Betu, gainera euskateatzen ari da hor. Ez da asko izan, espero duk zuen guztoko izatea, arazorik baduzue edo zozertarako esan eta zaituko nez konpontzen, diko zuen hor buru jan hori. Baina gomendatzen dizuet lehenik eta behin planifika ezazuela zirkuitua egin baino lehen, bale? Nik ja pizkat kaioa raportua diot eta orduan zait asko gozatzen egitea holan zirkuito errezak, bale? Eta, bueno, espero zuen guztoko izatea eta hurrengo ikusiko gara. Agur!